Aspaldiko partez plantilla osoa izan du Arrasatek berdegunean. Bravo itxuraz osatuta gaur normaltasunez izan da eta astebururako helduko da. Granerok ere mediku alta jaso du, naiz denbora beharko duen oraindik, eta Ansotegik taldearekin egin du saioaren zati bat. Naiz oraindik osatu ez, plantilla gogotsu da azken emaitzek laguntzen ez badute ere. Bataldia gogoekin dago, azkenengo bi resulta horrei bueltia muteko. Laugarren postuaz asko hitz egin da, ez da erabat baztertu, baina une honetan Gure helburua domekako partidua irabaztia da eta ondo prestatzia da. Argi dago ointxe sigarren postuan gazela eta hane guztu jakula bizi izan duguna aurrek urtietan eta gure jarraitzia hor, baina Europa ziurtatzea dago buruan, Valentzia mendean hartzea pauso handia litzateke. Gorakadan datorrela, bai Europan eta bai ligan, ez? Ez dakit, noiztik, igual entrenadore aldaketakin, emuten dugu beste Valentzia badala. Zailtasunak zailtasun, konfidantza dago. Eta azkenengo bi partido honek galdu ostien, argi dago, nire burutik ez dara pasetan hirugarren partido bat utzien geratzea ez.